Gernika Lumo memorialeku izendatuko du Espainiako gobernuak. Hamarkada askoan ez ikusiarena egin ondoren, Felix Bolaños Espainiako gobernuko ministroa bombardaketaren urteurrenaren lore eskaintzan izan da. Bolañosek adierazi du bombardaketa sasoi hartako gobernu legitimoaren kontra egin zela. Eusko Jaurlaritzak barkamen ekitaldi bat egiteko duela esan dio Espainiako gobernuari. Eneko Andueza, PSE-ren buruak, argudiatu du Sánchezen gobernua Espainiako bigarren errepublikaren oinordekoa dela. EH Bilduk gertatu zena gogoratu du eta herriaren indarra azpimarratu du. Egunarekin bukatzeko, kandelen manifestazioak argitu du Gernika 86 urte eta gero. Kaixo eguerdion, Gernikako bombardaketaren 86. urteurrena izan zen atzo, eta lehen aldiz Felix Bolaños Memoria Demokratikorako ministroa bertan izan zen. Bolañosek iragarri zuenez, Espainiako gobernuak Gernika memorialeku izendatuko du. El gobierno de España ha decidido que el primer lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Gernika. Y es Gernika porque fue el primer lugar donde se produjo un bombardeo indiscriminado a la población civil, donde murieron cientos de inocentes a manos de los nazis, de los fascistas, de los golpistas. En recuerdo a todos ellos, desde el gobierno de España les queremos decir que su memoria sigue hoy presente, que nuestra democracia es hoy también resultado de su memoria, de su reconocimiento, de su recuerdo a todas esas personas de Gernika y alrededores que perdieron la vida en el año 37, hace 86 años. Etxebizitza eskubidearen aldeko lege proiektua onartuko du diputatuen kongresuak. Espainiako gobernuaren arabera, legeak alokairuaren prezioen gorakadari muga jarri dio. Eskari gehien dituzten guneak definituko ditu eta inbertsio funtsen eta etxebizitza askoren jabe direnen gehiagikeriengatik maizter eta pertsona zaurgarriak babestuko ditu. Inplika hezkuntza zentroak 87 langile kaleratu nahi ditu Bilbon. 190 emakumeak dira eta langile batzordeko 7 kide daude tartean. Enpresak, antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatu ditu lan erregulazioa egiteko. Langileek ordea gezurra dela diote. Hori dela eta elak deituta greba mugagabean daude langileak erregulazioa bidegabea dela salatzeko. Orain, kaleratzeak hasi ziren aste artean, Bilboko zentroetan orain 87 kaleratzeak egon dira eta atzoia hasi ziren beste zentroetan. Donostiko zentroan, Iruñan eta Valentzian ere. Ez, negoziazioa amaitu zen apirileko 14an, enpresa horrela erabaki zuen eta epaitegira joango gara. Eta dagoeneko aurkeztu dute herri urratsen 40. jaialdiaren egitaragua. Ikus dezagun. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Gernika Lumo Memoria leku izendatuko duela iragarri du Espainiako gobernuak bombardaketaren 86. urteurrenean. El gobierno de España ha decidido que el primer lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Gernika. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe.
Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Duela 86 urte Gernika bombardatu zuten, baina Gernika bakarrik ez, herri oso bat, Euskal Herria eta hizkuntza bat eta kultura bat suntsitu nahi izan zuten. Eta gaur onartuko du Kongresuak etxebizitza legea, alokairuen prezioa mugatzea helburu duena. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko. Hemos alcanzado un acuerdo con el gobierno para aprobar una ley de vivienda que por fin reconoce el derecho a la vivienda. Defendatuko dugu beti gure autogobernua. Guretako importantiena da zertarako gaude politikan, zertarako pertsonei zerbitzeko, pertsonei bere bizimodua eta bere bizitza hobetzeko eta ez norekin gauzak aurrera ataratzeko. Inplika hezkuntza zentroak 97 langile kaleratu nahi ditu Bilbon. 190 emakumeak dira eta langile batzordeko 7 kide daude tartean. Enpresak antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatu ditu lan erregulazioa egiteko. Langileek ordea gezurra dela diote. Hori dela eta, elak deituta greba mugagabean daude beharginak erregulazioa bidegabea dela salatzeko. 97 langile kaleratu ditu Inplika hezkuntza formakuntza zentroak Bilbon. Orain, kaleratzeak hasi ziren asteartean, Bilboko zentroetan orain 97 kaleratzeak egon dira eta atzo hasi ziren beste zentroetan. Donostiko zentroan, Iruñan eta Valentzian ere. Erregulazio espedientea ezarritu enpresak antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatuta. Baina erabakia bidegabea eta arrazoigabea dela iritsita greba mugabean daude Inplikako langileak. Negoziazio prozesuan ez digute justifikatu. Guk pentsatzen duguna izan bela enpresa erabaki bat, kosteak merkeatzeko bakarrik. Kosteak arroizteko, eta beraien ganantziak handioagoak izateko. Bilboko kaleratuen artean 7 batzordeko kideak dira. Asteon gainera Iruñan lan egiten zuten langileak kaleratu dituzte. Zentroa itxi dute alegia. Esan digute izango direla 150. Baina ez dakigu, eman diguten lista ez dago definitua, ez dauka izen abizenak, bakarrik postuak. Martxoaren 16an abiatu zuten Bizkaiko Hiriburuko zentroko langileek greba mugagabea. Zehazki erregulazio espedientaren negoziazioa bukatu zenean. Hegoaldeko bulegorik handiena Bilbon dago, baina Espainiako hainbat probintzietan ere egoitzak daude. Negoziazioa estatu mailan egin dute. Euskal sindikatuak batzordeko gehiengoa du eta ez du erregulazioa sinatu. Gainera Inplikak espedientea bertan bera utzi ezean auzitegira joko duelak, hori bai, epaiketa Madrilen izango da. Negoziazioa amaitu zen apirileko 14an, enpresa horrela erabaki zuen eta epaitegira joango gara. Espedientea ez badute erretiratzen, guk greba ez dugu kenduko. Arabako landaremuko osasun zentroetako langileak greba eguna egin dute Arabako Osian osakidetza desegiten ari direla salatzeko. Arabako zenbait osasun zentroetan eta Txagorritxu ospitalean elkarteratzeak egin dituzte.
Ondoren, lakoa aurrean euren aldarrikapenak plazaratu dituzte. Azken boladan proposatu diguzten berrantolaketa bat ez dugu ikusten egokia, zeren galtzen dugu pazientekin harremanak, eta nahi dugu herrietan eta herri txikietan ere mantentzea harreman asistenzial iraunkorra. Pentsatzen dugulako benetan kalitatezko garapena dela, eta proposatzen duen alkaterakin sailburuak eta Osakidetzaren zuzendaria gure ustez kalitatea galtzen da eta asko galtzen da. Gu saiatuko gara borroka mantentzea eta saiatuko gara batez ere gure herrietan dagoen paziente kopuru handi bat eta fragiltasuna handiarekin zaintzea, baina badakigu asko zailago izango dugu. Espainiako Auzitegi Gorena atzo zen biltzekoa Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren kontrako 4 urteko espetxe zigorra aztertzeko. Epaiaren alde eginez gero edonoiz espetxeratu aldituzte bi gazteak. Egoera salatzeko elkarteratzeak egin dituzte Gasteizen, Amurrion eta Agunainen ankerkeria stop dinamikak deituta. Prozesu luze honetan bezala, gure bidean berresten gara. Elkartasun sareak ehundu eta egoeraren salaketa jendarteratzen jarraituko dugu. Bi gazte arabarrekiko elkartasun eta babes dinamika honek prozesu bidegabe hau abiatu zenean egin genuen bezala, poliziaren jazarpen politikoak eragindako ankerkeria, Auzitegi Nazionalean epaiketa salbuespenezkoa izatea eta azken 2 urte hauetan bizitza normala egiteko aukerarik ez izatea gogor salatzen du. 2023an gaude eta urteetan Euskal Herrian normalizazio eta bakerako bide bat egin nahian gabiltza. Estatu espainolak ordea tresna eta mekanismo hauek erabiltzen ditu gure herriaren kontra. Horregatik, orain inoiz baino gehiago urrengo deialdietara adi egon, eta Auzitegi Gorenaren sententziak dakarrenari erantzuteko deia egiten dugu. Gasteizen kasuan, urrengo maiatzaren 2an asanblada irekia egingo da Sumendi espazioan, 7:00. Bertaratzea animatzen zaituztegu. Orain, inoiz baino gehiago, zuekin gaude, ankerkeriari stop! Hego Euskal Herriko herritaren 15,1% pobrezia edo bazterkeria arriskuan daude. Hegoaldeko 10 herritarretik batek ezin izan zuen etxea berotu 2022an. Horrez gain, Hego Euskal Herriak 11.000 lanpostu galdu ditu aurtengo lehen hiruhilekoan. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari da eta bitartean enpresen irabaziak gorantz doaz. BBVA, Kutxabank, Teknalia eta Iberdrolarenak kasu. Hego Euskal Herriko herritarren 15,1% pobrezia edo bazterketa arriskuan daude Espainiako Estatistika Institutuak bizi baldintzei buruz egin duen inkestaren arabera. Ikerlan horrek ere ondorioztatu du hegoaldeko 10 herritarretik batek ezin izan zuela etxea berotu 2022an. Bestalde, Euriborrak etenik gabe igotzen jarraitzen du. Hilean, 3.600 euro garestituta batez besteko hipoteka.
KPI-a ere igo da eta azken hilabetean apur bat moteldu den arren elikagaiek goian jarraitzen dute. 16,5 garestitu dira urtebetean. Horrez gain okertu dira lan merkatuaren zenbakiak. Hego Euskal Herriak 11.100 lanpostu galdu baititu aurtengo lehen hirulekoan. Izan ere langileen bizi kalitatea okertzen ari da eta bitartean enpresen irabaziak gora doaz. BBVak 1.856 milioi euroko irabazi garbia lortu du urtarriletik martxora, iazko epe berean baino 29,4 gehiago. Bankuei ezarritako zerga berria tarteko 225 milioi euro ordaindu baitu ere, diru sarrerak igo ditu eta horrek ahalbidetu du etekin handitzea. Kutxabank taldearen mozkinak ere handitu dira, 330,5 milioi euroko etekin garbia izan zuen 2022an. 2021an baino 142,7 gehiago. Enpresan erritikoek ere zerga berria ordaindu behar izan dute, hala ere horrek ez du euren irabaziei muzin egin. Izan ere, Iberdrolak urtarriletik martxora bitartean 1.495 milioi euroko mozkin garbiak izan ditu. Iazko epe berean, baino 140 gehiago. Konpainiak goranzko jorari utzi dio beraz, iaz inoizko irabazirik handienak izan zituen. Eta datu horiek agerian uzten dute krisi sozial, ekonomiko, energetiko eta klimatiko betean herritarrak desjabetzen diren bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela. Gaiz aldatuta, Udane Arbeolak gidearekin bat egingo dugu orain. Izan ere, azken asteotan izpide izaten ari da Zubietako erraustegia. Azken albistea da, 2020an eta 2022an Arkaitz errekara egin ziren isurketak batera ikertzeko agindu duela Gipuzkoako auzitegiak. Ez da hala, Udane? Halaxe da, Gipuzkoako auzitegiak 2020an eta 2022an Zubietako erraustegitik, Donostiako erraustegitik Arkaitz errekara egindako isurketen artean loturak ikusi ditu eta hori hala bi ikerketak batzeko agindu du. Goratu behar dugu ikerketa geratuta zegoela iragan azarotik ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta, baina orain auzitegiak agindu du berriro martxan jartzeko eta bi ikerketak batera egiteko. Bestalde, testuinguru honetan, larunbat honetan, errausketaren aurkako mugimenduak deituta, oinezko martxa egingo dute Lasarte horiatik Zubietaraino, erraustegiraino. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitz errekara egindako isurik kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Testuinguru honetan, larunbaten Lasarte horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11:00. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitz errekan gertatutakoa. Eta Nafarroak bikoiztu egin du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Zenbaterainoko energia ekoiztu da modu horretara, Udane?
Hori da, Nafarroan energia berriztagarrien 34 parkeri baimena eman diote, 17 parke eolikori eta 17 beste 17 eguzki parkeri. Era horretara 1314 megabat ekoiztuko dituzte eta orotara Nafarroan 2757 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroa. Gainera parke eolikoen kasuan 3 jada martxan jartzeko baimena eman diote. Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak emanda, 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte. Urren ez urren 420 megabat eta 894 megabat ekoiztuko dituztenak. Instalazio horiek 1314 megabateko potentzia izango dute orotara. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. 34 espedienteek Nafarroako gobernuko organo eskudunek emandako ingurumen eta hirigintza bateragarritasuna dute, eta aurretiazko administrazio baimenen jasota daude. Gainera parke eolikoen kasuan 3 martxan jartzeko akta dute jada. Alegia Buñuelen joango den Pestrez parkeak, Kabanillasen eraikiko duten Serralta parkeak eta Orkoiengo parkeak jaso dute martxan jartzeko oniritzia. Aldiz 50 megabat baino gehiago ekoizten dituzten azpiegiturei eta herrialde bat baino gehiago hartzen duten parkei, Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eman beharko die baimena. Orkoiengo parkean jarri dute azpimarra, izan ere parke esperimentala izango da, enpresa jabeak esperientzia hartzeko etorkizunen Nafarroko energia berriztagarrien ekosistemaren lehiakortasuna hobetzeko. Dena denez da horrelako lehenengo parkea, Alaizkoan ere horrelako beste 6 aerosorgailu daude. Bestalde Korraldel Molino bat izeneko parkea hibridoa izango dela azpimarratu dute, energia eolikoa eta eguzki energia batuko baitituzte. Era horretara elektrizitate gehiago sortuko du parkeak. Orain artekoei 34 energia parke hauek batuta, 2700 eta 207 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroak, eguzki panel eta aerosorgailuekin. Eta lehen sektorean ere bada eztabaida, kostu neurrigabeek abeltzainak kolpatzen ari dituzte. Oro har, azken hamarkadan prezioak ekoizpen kostuen azpitik daude. Zer salatzen dute, Udane? Azken hilabeteotako krisiek asko goratu dituzte prezioak eta lehen sektorea kaltetuta atera da. Kexu dira euren produktue dituzten prezioagatik eta ekoizpen kostuak beren gain hartu ezin dituztelako. Jatorrizko prezioen jaitsierari ekoizpen kostua gehitu behar zaio besteak beste energia elektrikoa, haziak, ongarria, erregaia, soldatak edota makineria esaterako eta horrekin guztiarekin batera errentagarritasuna eragozten zaela salatzen dute. Nekazariak ez dira lehortaren eragina pairatzen duten bakarrak, abeltzainak ere adi daude zerura, ea euri gehiago egiten duen. Azken urtea gainera ez dira errazak izan laborarientzat. Ukrainako gerra hasi baino lehen zerealaren kostua ordurako garesti zegoen. Garitonak 290 euro inguru balio zuen, eta artoarenak 270 euro inguru. Baina gerrarekin batera prezioak bikoiztu ziren. Orduko egoera oso zaila zen abiltzainentzat, zerealaren prezioa dela eta sektorerik kaltetuena izanik. Gainera koronavirusaren krisiak jota zegoen. Oraindik ordea krisiak dira abiltzaintzan. Kostu neurrigabeek laborariak kolpatzen dituzte. Bazarrean txarra, bazarrean gaizki, gauza. Kexu dira beren produktuek duten prezioagatik, eta ekoizpen kostuak beren gain hartu ezin dituztelako. Jatorrizko prezioen jaitsierari, nekazariek, abeltzainek edo erlezainek beren produktua saltzen jasotzen duten ordainketari ekoizpen kostua gehitu behar zaizkio. Energia elektrikoa, erregaia, ongarriak, haziak, soldatak eta makineria besteak beste. Horrekin guztiarekin batera, errentagarritasuna eragozten zaiela salatzen dute. Ez dolo prezio egiten, Hoi da hor, eta horrekin oso beltza bazarrean, bai. Ez da, abekin da... Gabiltzata, gana ukin. Betekin gabiltzagu, bai. Eta, bai. Txalak eta oen dela, eta mabi bat urte inguruko prezioa. Lotzarri gehi da hori. Osasuntxu bai, baina hartzai mundu gaizki da, prezio gora eta dana gora eta produktun balioa bera eta hola. Ez da, eta hola xe.
Oro arrazken hamarkadan prezioak ekoizpen kostuen azpitik daude, abeltzaintzan aritzen diren ustiapenak izten ari dira ondorioz. Horri gehitu behartzaio gaur egungo gazte gero eta gutxiago aukeratzen dutela baserria lan gisa. Zaila da, animatzen gazte, gaur egun dagoen situazioekin. Gaur egun dagoen zeakin prezioekin da dana pega die, dana papela, dana zikine, eta ez da, jende gaztea animatzik, baina bueno. Ni uste jende animoko, pixana, a ber. Hor diputazioa eta laguntzak ematen baldin baitu eta jende laguntzeko preso baldin badare, ez da, jendea afizioekin da bada, baina hoxe, behar da, laguntza pixat. Ikusi beharko da beraz zein bilakera izaten duten baserriak eta abeltzaintzak. Kultur eskaintza zabala izango du maiatzea Leioako herriak, zinema, musika, lehiaketak eta askoz gehiago egongo da. Tartean, Mingo Koloma Simon Blues Express musika taldea Leioan izango da, maiatzaren 5ean eta hilaren 7ean pintura azkarren lehiaketa ospatuko da. Leioak kultura eskaintza zabala izango du maiatzean, zinema, musika, lehiaketak eta askoz gehiago. Musikari dagokionez, Mingo Koloma Simon Blues Express taldea Leioan izango da maiatzaren 5ean. Mingo Balaguerren harmonika eta Francisco Simonen gitarra, Luis Kolomarekin elkartu dira. Emanaldia arratsaldeko 8:30 izango da eta sarrerak salgai daude 10 euroren truke. Eta maiatzaren 7 arte gainera, Oma, Lau, Ibarrola eta Pasai bat izeneko erakusketa ikusteko aukera egongo da. Bizkaiaren barrenean, naturaz betetzen den haranaz gozatzeko aukera egongo da beraz erakusketa gelan. Hilaren 7ean ere, pintura azkarren lehiaketa izango da Leioan, goizeko 8:00 arratsaldeko 2 arte. 12 urtetik gorako pertsonei zuzenduta dago, eta izen ematea maiatzaren 4 arte egin daiteke. Hala ere, kultur egitarauaren informazio gehiago kulturleioa.eus atarian dago eskura. Eta gaur apirilak 27 San Prudentzio egunaren bezpera dugu eta danborrada izango da protagonista. Arabako danborradak provintzia plaza urtero girotzen du. Danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira egun berezi honetan. Apirilaren 28an berriz, Armentiako erromeria da. Gastronomia da nagusi egun horretan, batez ere barraskiloak. San Prudentzio Arabako lurraldearen zaindaria da eta ohorezko jaiak apirilaren 27an hasten dira, hots jaiegunaren bezperan. Egun horretan, arratsaldean Probintzia plazan danborradaren erretreta izaten da. Danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira eta plaza girotzen dute. 2019an, Jose Maria Bastidak danborrada zuzendaria izateari utzi zion eta Leire Betolatzak hartu zuen lekukoa. Bueno, pues ez beteta, ez? Berri hori izan zen niretzat, alaitasun betetaz sentitu nintzen, eta emakumea izateari, nin beti esaten dut naturala hartu nuela, ez? Azkenean prozesu naturala izan da, danborradan ez dakizen bat urte daramat parte hartzen, eta azkenekoa izan da danbor nagusia izatea, ez? Eta lehenengo emakumea naiz, baina, bueno, erreferentea bezalakoa, emakumeak erreferente bezala ikusten banaute, ondo, hobeto, emakumeak behar ditugu erreferenteak. Eta hartzen banaute erreferente bezala, oso ondo. Bueno, ni hasi nintzen, danborrada txikikoen, eta nire aitak elkarte batean zegoen, nire aitona baita, eta esan zidaten, nahi alduzu parte hartu danborrada, eta hasi nintzen horrela, Apirilaren 28an berriz, erromeria egiten da Armentiako zelaietan. Jai giroa maiatzaren 1 arte luzatzen da. Egun horretan, estibalizko santutegira igotzen da. Santutegian patata tortilla lehiaketa, Euskal Herriko kirolak eta urrezkoa eta dantza txapelketak antolatzen dira. Danborrada hunkigarria izan zen, ez? Azkenean, emozioz beteriko eguna izan zen, berriro aurpegiak ikustea, beste jendearekin topagunea izan zen, ez? Ez dakit, azkenean 2 urte pasa ziren, entzegurik gabe, hemen plazan egon gabe, jo gabe, abestiak entzun gabe,
izan zen unkigarria. Bueno, 250 pertsona edo ateratzen gara danborradan, gutxi gora bera, Baina maite dugunok San Prudentzio jaia, Armentiako erromeria edo danborrada, da gure data seinalatua, garrantzitsuena. Bizitzen dugu, urtero gure jaia San Prudentzio bizitzeko, Dantza, antzerkia edota zirkua bezalako diziplinen bitartez Arbola Fest jaialdiak zuhaitzek gizarteari ekartzen dizkieten onurak goraipatu eta oroitarazi nahi ditu. Aste osoan zehar, hainbat eragilek parte hartu dute natura eta ongizatearen festa erraldoian. Heldu da Nafarroara Arbola Fest zuhaitzen kultura ospatzen duen jaialdia. Dantza, antzerkia edota musikaren bitartez, zuhaitzek gizarteari luzatzen dizkion onurak goraipatu eta oroitarazi nahi ditu. 11 dira, aste osoan eginen diren ekintzak eta hiria bisitatuko duten artistak. Errate baterako, Elea, zuhaitz batekin solasaldia obra eskainiko du Arantzadin. Luciana Croato eta artista inflamableen esku zuhaitz batean bihurtzeko tentatibak piparrikan. Azkona Tolosaren esku Amazonas teatroa eta bertze delirio batzuk. Eta duela hilabete eskas, Iruñeko karrikan paseoan ikusi dugun Reimiren baso mugikorra ezker eskuin. Horretaz gain, erakusketak, Marina Guzuren mistura ikusgai Kondestable jauregian, Martin Etxauri akatxoren eskutik alegiazko enborrak, eta solasaldiak. Adibidez, Lucia Lorenen baso hutsa edo erreforestazioaren praktikak edota basoa baino zerbait gehiago. Zinema ere ez da faltako, Eugenio Monesmaren eskutik iratiri buruzkoak. Eta bukatzeko, ibilaldiak, aurrendako tailerrak. Beraz, agenda potoloa, Arbola Festen. Eta kiroletan, bueltan da Vitoria-Gasteiz trail lasterketa 3 urteko geldialdiaren ondoren. Urriaren batean izango da natura eta kirola uztartzen dituen probaren 13. edizioa. 16 eta 26 kilometroko distantzietako probak izango dira, eta dagoeneko zabalik dago izen ematea. Natura eta kirola uztartzen dituen lasterketa hau Euskal Herriko mendi lasterketarik sendoena da. Eta orain eguneko elkarrizketaren txanda. Gaurkoan Bea Seberrekin izan gara, naizen elkarteko bozeramailearekin. Bentura dut izena, abizenik ez zaizki bat ere gustatzen, beti aitaren abizenak direlako, orduan Bentura badaukat sorte handi bat izen honekin eta Benturarekin nahiko. Sortu, jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxapea auzoan, Txantrean bizi naiz, eta nik uste txikitatik hori gustatzen zitzaidan antzerkia egitea, bestea, idaztea, hitza izan zen hasieratik nire baliabide politena edo indartsuena.
Ni Oier Zuniga naiz, iruindarra, eta antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez, bi mundu horietan. Esan dezagun, antzerkia, aktore, ikusentzunezkoetan, eta marrasten, eta pinturan, eta eremu horietan. Ez zaitez, ez zaitez. Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gonbiatu nagusi gisa Bea Seber, naizen elkarteko bozeramailea, ondo etorri gurera. Eta hasteko aipatza daukat nola gabiltzan ikusten zinematatik urtetzen jendea unkituta, 20.000 espezies de abejas ikusi eta gero, hasteko tokatzen zaitzuen parteagatik zorionak, zuri ere, eta naizeni. Eta bestetik konta iguzu ez, nolakoa izan da esperientzia hau, edo nolakoa izaten ari da gainera ez, halako harreradun filmaten parte izatea? Begira, hasieratik duela 5 urte izan zela, Esti Urresola hurbildu zenean, zuzendaria hurbildu zenean elkartera, gu sumatu genuen berak erakutsi zigun aurretik egindako lan bat, eta sumatu genuen sentsibilitate handia zeukala, eta agian aukera ona izango zela gure realitatea ikustarazteko. Orduan, ateak zabaldu genizkion, eta familiaekin egon zan, gure urtego guzti hauetan gure elkarteko zenbait familiekin egon da harremanetan. Orduan, aurrikusita genuen gidoia, kastinean ere lagundu genuen, eta gero, emaitzak merezi du, eta, gu nolabait sentitzen dugu ikuslegoari gure realitatea erakusteko modu bat dela. Gu benetan familietan bizi izan duguna. Azken finean, onartzen dugun familiek ere aurretik ukatu izan dugu. Denek, ez? Inork ez du lehendabizikoan esatena, ze ondoa, ze posa, ala, aurrera, ez? Orduan, hori bizitzeko eta ulertzeko oso aukera ona da pelikula eta oso ondo islatu du Estik. Nolako garrantzia dauka ez, halako elkarlan batetik abiatuta egiteak ez, gerozu ere badakit presente izan zarela grabaketeetan, hala ere, Sofia Otero artista bikaina daukagu, esan izan duzu ere ez, beste munduko laguntzarik ez duela behar izan. Bai, Sofiaren aitzela izan zen, ez? Gogoratzen dut lehendabiziko filmazio egunetan agertu zirela estena nahiko potenteak eta pixkat beldur horrekin geunden, baina zelako kapazitatea daukan pertsona eta pertsonajea ezberdintzeko eta ze ondo islatu duen hori dena, ez? Eta nolako importantzia dauka zuentzako ez, halako lanek argia ikustea, batez ere, agian bisibilitatearen gainetik, eta jendeak askotan ez du ezagutzen ez, edo transizioan ez, den haur baten esperientzia nolakoa izan daitekeen, familiena baita ere, eta ez, ekosistema horretan parte hartzen duen guztiak. Bai, begira, ez da nahita izan eta kasualitatez une honetan atera da filma eta justo une honetan bere biziko garrantzia dauka. Nolabait hasieran 2015 urtean sortu zen gure elkartea, 2013an Krisalis estatu mailan, hor lehendabiziko urte horietan ez jakintasun handia zegoen, baina jarrera positiboa, ezagutzeko gogoa, ulertzeko gogoa, baina azken 2 urte hauetan sortu da halako mugimendu bat, atzera pausoak emoten ari garela, ikusten ari gara, eta orduan, une honetan, bere biziko garrantzia hartzen du honek, lehengoan familia, pertsona gorren elkarte batean itzaldia emoten ari ginela, hurbildu zitzaigun ama bat esan ez, niri ikerketak eta hau dana oso ondo, baina nik ikusten baldin badut norbait, modu batean zoriontsua dela eta bestean ez, nik ez dut azalpen gehiagorik behar. Hori da, pixkat, islatzen dana film honetan, ez? Egia da, justo aferarekin lotuta azken urteetan gauza asko ikusi ditu, eta hor beste ez bada prentsatik translegea bezala aipatzen duguna, ez? Zer sentsazio gaur egun horri begira?
Begira, iskanbila itzela sortu dela, egia esan LGTBI lege bat da, 82 uste dut artikulu direla, eta hortik 10 piku inguru transexualitateari buruzkoa dira. Orduan, kriston iskanbila sortu da, berez halako aldaketa handiri, bai, erregistro mailan eta bai, ekarri du aldaketa, baina halako aldaketa handirik ekarri ez duen lege baterako. Orduan, nahiko argi ikusten da, hor beste interes batzuk daudela atzetik, ez? Eta guk ikusi dugu zelan horrek eragina eduki duen bizitza errealetan. Hau da, azken urte hauetan legearen inguruan sortutako iskanbilarekin, zenbait jarrera, seguro ni jende hori beti egon da hor, ez? Baina, nolabaiteko babesa sentitu dute eta aurrera egin dute, orduan igo egin dira bullying kasuak, inkluso aurretik transitoa arazorik gabe egindako aurrek orain arazoak izaten hasi direla, pintadak institutuan izen abizenekin, jipoiak, dugu violentzia fisikoa bebai gehiago, halako egoera emon da, modu interesatu batean emon dalako berez halako transcendentzia ez daukan debate bat edo eztabaida bat, ez? Ibilbide guzti honetan beste hainbat aurrerapen egin dira eta ez da arazorik egon, ez? Orduan, Beraz, ez da kontuan hartu izan une batean ere, zer nolako ondorioak izan ditzaken, ez? Halako ikamika bat sortzeak eta azkenean interes politikora mugatu egiten da eta esaterako ez aurrek halakoetan ez dute zer ikusirik eztabaida horretan. Hori da, halako giroa sortu da, maila politikoan, ez dakit botere gehiago, botere interesak direla eta horrek ondorio zuzenak ditu bizitza errealetan. Eta ikusi ditugu aurretan. 14 urteko aur bati jipoi bat emotea eta hurrengo hilabetean beste bat emotea horrek atzean dauka zer diskurso bat, ez? Orduan, kontuz ibili behar dugu halako gezurrak iristen zaizkigunean, pixkat kritikoak izan, eta, batez ere ez biderkatzea, ez? Gero horrek baditu bere ondorioak. Eta gaina, konturatu behar gara, hausnarketa eginez eta pixkat estatu batuetara begiratuz, zelan sartzen ari diren transexualitatearen bidetik, ez ezagutza handiagoa delako eta errezagoa delako hortik sartzea, eskubideen murrizketara, ez? Gero LGTBI eskubideak datoz, gero emakumeenak eta hortik datoz, ez? Eta estatu batuetan jazidea emakumeen kontuarekin, ez? Hain emakumeak gizonak zaintzera dedikatu behar direla, eta elkarteak sortu dira, eta pixkanaka hortik sartzen nahi dira, eta konturatu gabe, irenzten badugu, halako atzera pausoak emango ditugu hartu gabe. Gainera, legearekin berekin lotutako ez, bulo ez ere aritu izan zinen, ez, hortik ze hausnarketa edo eztabaida horretatik ze hausnarketa nabarmenduko zenuke? Batez ere, paralelismoak sortzea oso erraza dela. Halako gezurrak sortu izan dira ere beste lege batzuk aurrera atera izan direnean. Bastakit sexu bereko pertsonen arteko eskontzena, edo abortuarena, edo inkluso dibortzioarena, ez? Eskubideak lortzea ez dizkio eskubideak beste inorik kentzen, eta hori ere ikusi aldugu arrazakeriaren kontuan, matxismoaren kontuan, gizartearentzat onuragarria dela beti eskubideak zabaltzea, ez? Bestela, ze gizarte eredu nahi dugu, ez? Orduan, pertsona transexualak beti egon dira hor, beti egongo dira, eta hemen eztabaidan dagoena da, ea eskubideak izan aldituzten ala ez, ze gizarte mota nahi dugu guk. Eta orduan, gure beldurrak pixka bat usatzeko begiratu aldugu adibidez, Argentinara 2012 urtetik badaukate halako legea. Ez da ezer gertatu. Hemen 2012tik ere badakagu Euskal Autonomia Erkidegoan eta aurretik bageneukan Nafarroan translegea, baina gero ordezkatu zen 17an LGTBI legearen ordez, ez? Eta hor, hainbat eskubide zeuden onartuta, autodeterminazio onartuta dago, ez da ezer gertatu. Orduan, ez? Nik askotan ikusten dut, pertsona eskertiarrekin bezala, bakean utzi genituenean, arazoa amaituta, ez lotu besoa atzean, ez dakiz zer. Hemen berdin, bakean usten baditugu, hemen ez dago arazorik inorentzat. Ez dela ere, legea bera bina aprobatuta atzera pausu ez ere hitz eginda, ez? Zintzuk dira atzera pausu horiek oraindik ez dakit xehetu edo enteratu ez denarentzat? Begira,
Legeak arautzen du erregistroan izena eta sexua aipamena aldatu ahal izateko eskubidea, ez? Gu Euskal Autonomia Erkidegoan zehazkin badaukagu 2015 dekretu bat eskuduntza dugun arlo guztietan aldatzea ahalbideratzen duena, baina Madrilen menpe dagoena geratzen zaigu, ez? Erregistroan aldatuta, gero nanagiria, familia liburua eta pasaportea bereziki. Orduan, hori arautzen du legeak bereziki, eta zenbait gauzetan aurrera pausua suposatu izan du, alde batetik, hormonatzeko bete beharra kentzen duelako. Orain arte, bai ala bai, 2 urteko tratamendu medikoa hartu behar zen. Naiz eta zu nahi ez, dokumentazioa aldatu nahi baduzu hormonatu behar zara. Eta beste alde batetik, aurkeztu behar zela genero disforia txosten bat, txosten psikiatriko bat, baina nazioarteko osasun erakundeak esan zuen osasun mundu erakundeak. Esan zuen 2018an ez zela buruko gaitza. Orduan, zelan aurkeztuko duzu, existitzen ez den gaitz baten informe edo txostena, ez? Orduan, bete behar bi horiek kentzeak aurrera pausua suposatu du zalantzarik gabe eta oso garrantzitsua. Beste alde batetik, 18 urtetan zegoen epea jarrita, 14 pasada, 14-16 tarte horretan gurasoen baimenez, ez? Orduan, horrek ere aurrera pausua suposatu du. 12-14 tartean epaileak erabakiko du. Eskubidea dakasun, zure dokumentazioa zuzarena islatzeko. Azken finean, horretaz ari gara. Eta hori, orain arte geneukana, horrela zen bebai. Baina zein da etxera pausua 12 urtetik bera, izena baino ezin izango duzuela aldatu. Eta orain arte, lortzen ari ginen, epailearen arabera, sexua aipamena ere aldatzea. Nik uste dut, ideia honen atzetik dauela alako ez dakit zeozer magikoa, dokumentu batean zeozer jartzen badizute, zu bihurtuko zarela gauza bat edo bestea. Azken finean, neska bat, ane bada, ane izango da, naiz eta bere agirian jarri gizonezkoa dela. Orduan, eskubide hori gure dokumentazioak islatzea gure izena eta gure sexua aipamena beste eztabaida bat izango litzateke zergaitik nanagirian agertu behar den sexua aipamena. Baina, hori beste baterako etxiko dugu. Eskubide hori beste guztiek baldin badaukate, gure aurrek ere eskubide hori eduki beharko lukete eta ez, adibidez, orain, 3, 4, 5 urtekin transitoa egiten ari diren aurrek itxaron behar izatea 12 urtera, ea suertearekin epaileak baiezko ematen dien. Bestela, 14 urtera arte, Da nola uler daiteke, ez? Hori esan duzu lortzen ari zinetela, ez? Adintarte horretan aurrera pausu garrantzitsuak ematea, badira hainbat elkarte, ez? Horretan lanean eta horiei bizkar ematea edo gomendioak ez entzutea? Bai, begira, kontua da, guk hasieran sortu genuela estatu mailan berdintasun ministerioarekin lanerako mahai bat, ez? Translegearen zirriborroa egiteko. Eta beste bat zegoen LGTB legearentzat. Baina, PSOEk nahi izan ez zuelako, translegea eta LGTB legea ez ziren gobernu akordioan adostu bezala aparte atera, baizik eta LGTBI lege bat atera zen, eta gu garatutako lege horretatik, 53 folio horietatik, 3 folio sartu ziren LGTBI legean. Orduan, oso gauza gutxi sartu dira, eta horietan ere, PSOEk trabak jarri zizkigun, eta azkenean hori baino zen lortu. Orduan, entzun hasiera batean, horre hainbat kolektibo geunden eta entzun ziguten, baina gero, oztopo horiek izan genituen, eta zen izan genuen aurrera atera. Datu errepatuta, ez gero zeago ere ez hartuko gara, ez nola zuek 8 bat familia hasi zineten, ez, eta gero pila bat handitu den, beraz, datu errepatuta Euskal Herrian, ez, zenbat aurra aurkitzen dira alako prozesuan murgilduta. Begira, guz, hori, esan duzun bezala, 2015ko martxoan 8 ginen. Une honetan 300, baina kontuan izan behar da beste hainbat pasa izan direla gure elkartetik, eta beste alde batetik lortutako aurrerapenei esker, hainbat familiek aurrera egin aldutela edo transitoak egin aldituztela elkartean sartu gabe. Gero bestalde baditugu, beste batzuk gizarte zerbitzuetatik iristen zaizkigunak, edo kontsultak egiten dituztenak, eta hau da, askoz gehiago gara, ez? Denak ez gaude elkartean askoz gehiago gara. Batzuetan esatu dute moda bat dela, ez? Nik beti jartzen dut konparazio berdina, lehen ez zegoen tratu txarrik, emakumeen, ez? Eta batean, moda bat da, zenbat dago, lehen ez zegoen
bat batean, ez, moda bat ez, zuk mai gainean jartzen baldin baduzu realitate bat, gero eta jende gehiago identifikatu dezake, eta gero eta bide gehiago dituzte aldarrikatzeko, eta, esan bezala mai gainean jartzeko, ez? Orduan, aur asko daude egoera honetan, eta oraindik ez dira dena agertu, ez? Askotan erabiltzen da, gure aurka egiteko modu bat bezala, zatea, lehen begira ze gutxi ziren, eta orain biderkatu egin dira noski, eta jarraituko dugu, oraindik ez gara 1% iritsi, eta jarraituko dugu, agertu arte danak, eta erregistroan eislatuko da, uste dela 0,025 edalako zerbait, 6.000 eta piku pertsonak datuak aldatutakoak, askoz gehiago izango dira, noski, jende asko dago hor urratxoiek emon gabe. Bai, ez, onartzea da lehen biziko pausua, eta esan dituzun guztiak aintzat hartuta, ez, datozen urtei begira zer da gehien, edo zen neurri da gehien botatzen duzuena faltan, edo zein pausu ikusten duzu, ez, beharrezkoa dela epe labur batean ematea. Guretzako, araudi mailan, esan dezakegu lege, protokolo eta arau onak ditugula. Guretzako garrantzitsuena da gizartearen begirada aldatzea. Azken finean, legeek ere zentzu pedagogikoa ere badute, ez? Pixkat begirada hori aldatzea, eman ditugun atzera pausu hauei buelta emotea, ez? Bide horretatik ez jarraitzea, eta pixkat aniztasuna balore bezala ikustea. Azken finean guk borrokatu behar dugu adibidez, gure seme-alabeekin euren gorputza ona hartzea, bla, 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 baina hemen eta orain bizi dira. Eta oso violentzia struktural handia dago euren gorputzekiko, orduan, hor behar dugu gizarte gozoago bat, aniztasunarekin eta positiboagoa zentzu horretan, gainera ulertuta danontzako dena onuragarria. Gu ere, autentikoagoak izango garela alako gizarte batean, ez? Orduan, begirada hori aldatzea. Adibidez egin dugun azken ekintza izan da, biziposarekin bideoklipa atera dugu eta fokalizatu nahi izan dugu gure nerabeetan, zergaitik. Ligatzerak orduan euren gorputzak ere desiragarria direlako, maitagarria direlako, eta horretaz egin dugu bideoklipa, ez? Eta letra oso polita da zentzu horretan, ez? Pentsagarria naiz, eta sakildun neska naiz, eta pentsagarria naiz, maitagarria naiz, bebai. Uste dugu hor ere matxismoa gaina egertzen dela, zailena hemen dela zakildun neska heterosexuala izatea, eta orduan gizartearen begirada orokorrean aniztasunarekiko, gorputzekiko, eta hori dana aldatzea da falta zaiguna. Bintzat, horretan lanean badago indar handia, eta aipatu duzu, ez? Aipatu dugu lehen nola 8 urte bete dituzuen, orain gutxi ospatu duzu, hor bideoklipa aipatu duzu, ez? Nola ospatu duzu edo hobeto azaltzerik baduzu? Begira, gauza bat gertatzen nahi zaigu, ona dela eta txarra aldi berean, eta gero eta gehiago gara, baina gero eta implikazio gutxiago, ze jendeak ja ez du behar hainbeste borroka egitea. Orduan, badaude batzuk oraindik oso gaizki daudenak, eta laguntza behar dutela, testuinguruak zelan aldatzen dituen bizitzak, irakasle bat edo bestea izatea, gelakide batzuk edo besteak izatea, etxean jasotako erantzuna, zelan baldintzatzen duen beste zure ingurukoen bizitza bezalakoa izatea, edo ez, orduan gu beti izaten dugu aurra hauei ezai ez ebez gertatzen, baina gertaraztea egiten diegu, orduan, gu jarraitzen dugu lanean, eta espero dugu egunen batean desagertzea. Hori da, bai ez. Eta gainera haurtzaroko transexualitateri buruz ez zegoen ezagutza handirik, ez? Zentzu horretan, nolako balorazioa egin duzu agian Euskal Herri mailan, ez? Izenek, badu ospe handia, eta lehen ere momentu ematen aipatu gu, ez? Nola, lehen ez zen erreparatu ere egiten gai hau, eta ez? Familian eta agian etxean geratzen zen zerbait zen. Bai, begira, nik uste 2013an agertu zen estatu mailan lehendabiziko transexualitatea eta haurtzaroa, aldi berean, bai familiak elkartu zelako, baita lehenengoz Kanal Surren agertu zelako saio batean. Garai horretan, oraindik ezen ez da pentsagarria. Transexualitatea lotzen zen pertsona helduekin, nolabait ez dakit bizimodu batekin edo buruko gaitz batekin, baina pertsona horiek haurtzaroa izan zuten. Orduan, lehendabiziko familiak agertzen hasten direnean, jendearentzat zer berria da, eta ulertzeko zaila, baina jarrera ona ikusten zen. Jarrera ona, orain
zentzu horretan, igual lehen ere aurre egon direna, baina, oldartu egin direnak entzuten ditugu gehiago. Baina, azken finean, egon beti egon dela, bai ezin izan dugu identifikatu, ez? Nire semeak oso argi izaten dut norbaiten transituari buruz galdetzeakoan esaten du eta honi noiz sinestu zioten, ez? Egon gara, baina, ez duzu ikusten jakin, ez? Guk beti jartzen dugu pisu asko begiradan. Pertsona hori badira direnak, ikusi behar ditugu. Honekin hemen utzi behar du elkarrizketa bea, mila esker gaur gurekin izatearren, indar horrekin jarraitu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, gero arte.